Desberdinak dira Ipar Euskal Herriko eta Hego Euskal Herriko jendarteak? Zertan desberdinak eta zertan antzekoak? Janzteko moduan, gastronomiari dagokionean, ligatzerakoan, berba egiterakoan, klima, euskalkia. Hegoaldekoek iparraldekoengandik ditugun usteak, topikoak ala egiak. Eta alderantzizko kasuan? Galdera horiek eta gehiago erantzun dituzte Kike Amonarrizek eta Pantxo Irigaraik, hegoaldekoa lehena, iparraldekoa bigarrena, elkarrekin egin duten ikerketa baten bitartez. Ikerketa serioa inondik inora, umorez jantzia. Egia da, ez dugula hitzaldi umoretsurik egin. Oso serio egin dugu lan, unibertsitate askotan egon gara, dokumentazio asko bildu dugu, ikerketa sakona burutu dugu. Eta orduan oso galdera, sakonak erantzun ditugu, ez? Esate baterako, ea benetan elkartzen gaituela uste dugun hori den, gero benetan elkartzen gaituena, edo deskubritu dugun bezala, ustez banatzen eta aldentzen gaituzten gauzak ez ote diren azkenean benetan biltzen gaituztenak. Ez, bueno, horrelako ikerketa, eta hor baditugu galdera filosofiko batzuk sakonak. Hala, eta horren sakontzeko, dokumentazioak bilatu ditugu, eta horrez gainetik hala ere, uste dut, gehienik gure esperientzia pertsonalak kondatzen ditugula. Bai. Gure esperientziaz, nik izan dituztanak hegoaldean eta Kikek iparraldean. Bai, eta hor, bueno, ba hor, zer ikusi dugun, ez esate bateko, ba, portaeratan ere oso desberdin, eta deskubritu dugu, zertan garen antzeko eta zertan desberdin, ba, gauza askotan, hitz egiteko maneretan, hitz egiteko maneretan. Volumenetan. Bai, zuek hegoaldean euskara normala eta iparraldean arraroa, bez? Bai, bai, ze gurea bai, ez? Bai, hala da. Bai. To, to, to. Hor ziztea. Hau jende zionia, untsa zizte? Untsa zizte? Bueno, bateren batek ez du ulertu, Pantzok dio, benetan pozik eta kontentu dagoela gaur hona etorri delako, benetan, harrituta dagoela hemen, horrenbeste jende, ikusita, eta galdetzen dizue ea ze moduz pasa duzuen eguna eta ea zer moduz zaudeten. Hainbeste erran dut. Bo, bo, gutxi goiti, bai. Eh? Kike, Kike. Jende horiek biziki gisakoatxu aparentziaz, ez? Bueno, Pantzok dio, bai, jende jatorra eta, bueno, planta onekoa ematen duzuela. Eh? Eta Bai. biziki inteligentak eta denetan konprehentiak antxo, eh? Bueno, Pantzok dio, eta nabarmendu nahi dut hau Pantzoren iritzia dela eta Pantzorena bakarrik, jende argia eta bizkorra ematen duzuela. Eh? Me katxez mila de bru. Joder, la hostia, eh? Funtsean, nik eta Kike biziki maite isi jitia Espainiat. Kasu, eh? Bueno, Pantzok dio oso pozik dagoela gaur hemen, autonomia erkidegora etorrita. Bistan da? Ba, bai noski. Eh? Zuek ondo zarete, eserita, jarririk? Eta guk zer? Bueno, Pantzok dio arrazoi osoz, ea ze kristo egiten dugun gu zutik, zuek eserita baldin bazaudete, beraz eseri gaitezen. Eh? Gure emanaldiaren ulertzeko behar dira menperatu, behar da hitz egin, zenbat, behar dira ulertu, sei edo zazpi, eta mintzaira, Bai. hizkuntza. Hizkuntza eta euskalki, Bizkaitarra, bai. Bizkaitarra, bai. Euskara normala guria, Euskara gipuzkera, normala guria, xiberotarra, hori ere bai. ingelesa, Ingelesa ere bai, gaztelania ere bai, gaztelania, frantses pixka bat ere bai, frantses pixka, zazpi, hori eta da. txinera ere bai, bueno, orain momentu batean, hori da made in jartzen duen hori. Ah, ah, bai, ez nuke konturatu. Bai, hori bai, hori beste bat da. Zuetara da. Frantsesa, Biarritz, txalet ederrak eta iparraldea. Euskal frantsesa pixka bat arraroa, iten zait hangoa, etxiak, jendia, hango ambientia, girua. Negua, txuria, izotza eta lagunak. Hotza, hondartzak eta mendia edo belardia edo horrela izango zen. Ba, egia esan ez dakit, porque askoren naiz area joan, baino ez dakit, han mendia etortzen zait gehiago. Niri asko gustatzen zaiz itsasoa. Ba, giroa, klima eta etxeak. Euskera, kultura, herri txikiak eta ez dakit, hori, bueno, ez dakit ezberdina edo hori herri txikiak batez ere. Iparraldez gutxi, gutxi. Gutxi, bai. Gutxiegi. Euskal Kultura Erakundeak eskatu zigun beraz horren egitea. Nahi zuten emanaldi bat montatu hego eta iparraldeko bi presoen artean, eta naturalki guri pentsatu zuten berehala lehenik. Hori ez da harritzekoa. Eta beraz lehen gogoetak egin eta berehala ni gogoratu nintzen bazegoela inkesta bat hegoaldean Donostian egina, kultura erakundeak egina, hola kalean, gazteeri kalean eskatzeko zer zekiten iparraldetik, eta banakien erantzun oso arraroak atera zirela, topiko asko iparraldeaz. Lehen konklusioa da, seguraski, gazte hauei, Londresi, Ameriketako Estatu Batuei, baita Riviera Mailari buruz galdetu izan balitzaie ere, erantzun zehatzagoak emango zituztela. Demagun iparraldeari pentsatzen dutelarik euskara bitxia edo arraroa dugula, hori ez da egia bat ere. Gero pastuala, bistan da, surfa. Hori egia da. Hori egia da, aski da nire begiratzea, surflaria gara dela iparraldean. Pastoralena, Ah, pastoralenaik, bai. Pastoralena, bai, bai. Obsesionatuak bizi zaretela pastoralarekin. Hori bera, obsesionatuak. Ez daukagu besterik gogoan, goizetik arats, gauez, egunaz, lanean, kalean, beti pastoala dugu gogoan, egia da. Hori hala, hori Hori zuzen, arrazoin zuen. Orduan, ixi betarrez. Eta hi, bizkaitarra. Bo, saiatuko, ba. Egun hun! He, aupa! Ni joainen nuzu, ontsa zia. Ni ez naz ontsa, eh? Nik epan naz, eh? Zer guzu? Mantxut? Zu joane, ta nik epan nazela. Ta zu biharrien? Zu biharri behar ditzula xuaren iteko. Bihar zer behar duzula? Parka desaren jatzen bazutut benen nukezu sustut elestatu zuekilan. Susto hartu duzula. Alaba. Alabak be, zertako zure alabeak? Baina ez nuzu Maialen nire neskatilaz mintzatu utz ezazu Maialen, nik nahik ez zuekin elestatu. El estatu, el estatuto Gernika? Ala jinkua, pazientzia paketa bat badizi jaunkilotazu, baina heli bat higatu deiazu ez Gernika atarratzen. Ez zarala Gernikatik ataratzen. Ez dut ezer ulertzen, Joanes, ea, zu zelan? Zelan? Eh? Laborai? Ah, orai labekoa zarela. Labe, zoin labe, nik ez dut, ez dizit laberik hau dela. Dela. Ez zagoz laben, baina elan. Ez, laborai. Laborai, laborai. Ah, laborai baserritar nekazari. Bai, pu, usu nekezari. Batzutan nekezari nuzu eta beste batzutan erreski. Entzun, Johane. Berba egin gura neuke zugaz. Gaz? Bai, ala bade, gaz, elektrika, Xiberuan modernua getetze, bau pitxu hau, hau kreoia, ez dit mintzajari tutik enteregatzen ala xintxoia hau. Guk ez dugu berba egiten, hitz egiten baizik. Hitz egiten duzue? Bai, hitz egiten dugu, bai. Ah, bai, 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 eh? Bai, bai. Bai. Baina, suabe. Suabe, bai, suabe. Esaten oso suabe. Eta oso, gure eskola da oso musikala. Musikala. Gurea ez? Ez. Seguro? Ez hainbeste, ez. Badakizu zer, Kattalin, zer da, Peio? Biziki maite zaitut, bai, nik ere, zu bai. Beraz, elgarrikin ibili gintaizke, nahi baduzu? Polita, eh? Nekane! Eh! Nekane! Eh! Maite zaitut! Eh! Maite zaitudala! Eh! Maite zaitudala, jode! Amaieran, eta orain ez ditugu zehaztuko, baino bi alternatiba landu ditugu, eta gure ustez, etorkizunean iparraldeak eta hegoaldeak, bat egingo baldin badute, elkartuko dira, alternatiba hauetako bat aukeratu beharko dute. Lehenengo alternatiba da, to meet out. Eta bigarrena da, ta maite out. To Meet Out edo Ta Maite Out. Bietako zein hartuko du Euskal Herriak? Ba hori hurrengo urtetan ikusiko, guk bat proposatuko dugu.